Arratzaldeon Jaione, eta Arratzaldeon Euskal Herria, hemen hasten da txorienez, sasoionean beste astebetez, zuen telebistan, gastronomia, kontuak, produktuak, historiak, eta hainbat nobedadekin, beti bezala, beti gauza berriak sartzen. Eta gaur hori ingo du, errezeta berezi eta goxo eta osasuntsu bat. Bai hamburguesa, vegetala, mango txutneiarekin, eta martorri saltzarekin. Eta honek nora eramango baitu egan? Zuri nora ematez haitu lan hauek, osai hauek entzun da? Ni, mendipuntera ardita. Hori gero, sartu behar zan gidoian, ekastana gero. Nora ematez haitu honek Jaione? Zumarragako Santa Lucia ferira. Hoxe hor bertan, Indiara eramaten gaitu, eta bueno, hor ingo duelako nasketa berezi bat, non barazki piloa sartuko du, eta txutneia, bera, txutneia uste du, lehenengo aldia txorienen egiten dela. Ez da, bakizuen txutneia azkenean da, bueno, hau Indiatik dator, Inglaterran da asko egiten dute, eta egiten da, barazkiekin, ero frutarekin egiten da, nolako marmelada gazi gozo bizi bat, eta baita egiten da, biekin astuta, eta guk hori ingo du, mango txutneia, eta hortarako erabiliko ditu mangoak, zagarra, eta ero, barazki moduan piper gorria, kipula, eta ero, garrantzitsua, azukrea, dexente, ospina ere bota behar zaio, limoizuku pixkat, eta gero ananasukua. Espeziak ezin dira sekula falta, Indiako errezeta batean, eta, bueno, hamburguesak esan dut. Hamburguesa hauek izango dira, holako, hamburguesa, barazki jaleak esan duguna. Erabiliko duna kuia, kalabaza, gero, jengibre esati bat, kurria nola ez, martorri enborrak, zero esan dagoa ingo dugulako saltza bat jogurrarekin, eta hortarako ostoak erabiliko ditugu, kipula, pipermina, berakatza, eta limoizuku txiki bat. Eta, nola ez, gure gaurko izarra, gazta freskoa. Eta gaur egun Euskal Abaleko kalitate barruan dauzkagu fraisoro, otzara, saroi, latza urdina, txuria, eta hauntzai gaztak. Hauek dira, ardiarekin, behiarekin eta hauntzarekin indako, zertifikatutako gaztak, non kalidadea, bikaina den, eta horre Euskolagarekin dituena berreskuratu ditu lehengo errezeta zar batzuk gaztanak, eta horiek gure eskutara dutzi ditu, Gastatzeko, jateko... Gastatzeko, gozatzeko. Testura ezberdinak, sapore ezberdinak, eta horiek joku ematen digute errezeta ezberdinak egiteko, eta nola ez, postre tipikoa oso frantzesa Jaione, gaztataula Jaione. Oida. Gaztataula eder bat, eta hor, behitu, 6 gazta, hemenguak eta kalidadekoak. Informazio gehiago nahi izan ezkero, hor hasiko horri aldean sartu, eta nahi dozu etxian ero, galdetu. A ber, zenten datan da nun saltze dituzten. Amamaren sekretu goxoa. Sekretuak ez dira kontatzen. Ez, kasu hontan. Gaztatu. Bueno, nik lana dexente daukat. Lagungarri moduan, berez, errezetan ez du jarri, ingo duguna da, azkenean hamburguesa batekin, patata frijitu gero ohikoa izaten da. Guk ingo duguna da, batata. Batata hau zuritu, patata frijitun bezala moztuko dugu, gero onduko dugu nahi ditugun espeziekin, guk kasu honetan erabilitugu olako probentzaleratako belar batzuk, gero hor dauko albaka eta piperrautza goxoa. Horrek olioarekin nanaztu eta labera sartuko ditu 200 gradutan, indagoen arte. Eta ni lehengo igona hori, txutneia dauka denbora gehien, lehengo jarriko ditut erregosten pipergorria eta tipula, eta gero ia jungo naiz frutak mosten, hemen tana sartzen, erregozi, eta gero egosketa bada, ospinarekin, azukararekin, espezia ezberdinekin, ordu erdian inde izango du. Eta gero goia jungo gara, hamburguesari egurra ematen. Bikain. Bikain, ze hona dan, Zaiat, batata oitxura hartu, Patata frijitu moduan prestatuta, oso goxoa dira. Bai. Horniga egitza edo, ordezkatzeko, baina, bueno. Beste aukera Jaione, betikoa, esaten dauna, aukera ezberdinak. Bueno, betikoarire eutxiz ez, postre bat, hola, gaztakin bukatzea, bazkari bat edo afari bat, ez da txarto ez? Zurrena, nik egunero honekin hasten ditu. Egitan? Ogitxi gortua, gazta freskoa gainean, da ero estia o marmelada pixka. Horean, niretzako, duela 11 urtetik, nire gozari gogokoena, eta hor, bi osai behar ditu kalidadezkoak, gazta eta ogia. Bi horiek ona badie, kafesnetxo bat onduan, eta txak. Bueno, 11 urte edo baldin matzazu horrek aspertzen ez duen seinale, ez?
Niri ez bintzat. Ez dakit zer daukan, eta egia da, beti naizela hemen, bueno, noizean behin, goiz kumar bat korrik aitea ero, zerbait zereal batzuk ero askar jatitu, baina bestela, eta hau da lasa itekoa. Goiz jeiki, eseri, eta txigortu ogia, gero gazta gainean, baina hor tetrisean jolazte gustatzen. Ogia ondo bete, eta noski, euskal ogia. Nola ez. Nola ez, baina bueno, gaurko protagonista gazta da, eta kasu honetan bai gazta ezagutzen deuna, ez, ondutakoa, baina baita freskoa ere. Hor, bada esanera bat, bueno, hainbat eta hainbat esanera daude gaztan ingurun edo gaztakin, eta adibidez bat, hola bilatu deuna, gero itzingo deu, nork esantzune, luzatuko deu, baina bueno, bat bada Brillat Sabarin politikari handik esantzuna, eta bueno, zer esantzun, gaztarik gabeko postre bat begi bat falta zaion dama eder baten antzekoa dela. Hau da, guk hemen euskaraz esaten dugu ez, hau hankamotz dau, bueno, beretzako zen hori, hankamotz esan nahi hortan, bueno, beretzako zen begi bat falta zitzaion, pertsona bat edo bezala ez. Eta bai, bueno... Osa, postrerik gabeko gazta bat, guretzako, zer gaztarik gabeko postre bat. Postre bat, hori da. Hankamotz geratzen den postre izango zen. Bai, eta egia da zeren gazta on bat. Membrillo edo irasagar olako gozoki bat, edo marmelada batekin, eta noski intxaur batzukin, hau da postreetako edo ez, gaztagerekin den olako irutasun santua kasu hontan. Bueno, horrekin inda dao, eta horren lekuko da egia esan urtarriletik apirila maiatza bitarten edo olako sagardotegitan eta beste postrerik edo ia ez da izaten. Egie da, azken garaia hauetan edo olako postre hauek oso landu diela edo geroz eta landuagoak, eta, abanguardismoan edo oso itxuroso agertzeie, gazta batek ere toki berdin-berdine bete dezake. Eta zenbat postre dauden gaztarekin. Buf! Klasiko handia mundu guztiak etxean induela behin ero behin, gazta tarta. Zeinek ez duen gazta tarta berdin zait, Labean egiten dana, bestea freskoan egiten da, hotzean egiten dana, baina nok ez du egin gazta tarta bat etxean. Alez, jetxi eskua, ez du zinisten, inoiz ingo zen du. Aitorre baiet dino, Urko baiet, Juanane baiet, Andrea janit, Lierni janit egin. En fin, bai. Alare, guk, adibidez, beste esanera bat gaztakin, jan egunero gazta, baina urtean gazta bakarra. Nik uste hau dela pertsonako, dosi hau pertsonako. Edo gazta variedade bakarra izango da. Ez, honekin ikuste dela, hor azken finen ere esaten da edo esanera bada ez, udaberriko gazta dela onena, goxona, hor mendiratu berri dien ardin esnekin indako hori, eta gazta bat iriki, eta hori urte guztin jatea pixkanaka dosifikatuz, ez, gutxinaka edo. Ni ez zaite, etxe bakoitzen pertsonako gazta bat izan behar baldin badu hau jarraitzeko txarto, ez? Oso, egunero gazta onartzen da, baina hortarako... Bueno, hor nik uste dut, hartzen baduzu olako granpa da, olako 50 kiloko gazta bat, horrekin urte ingo, ez? Baina hori euskal gazta da? Bueno, hemendik euskal gazta ekoizlei 50 kiloko gazta egitea, urte guztien zehar gazta eukiteko. 50 kiloko gazta gero etxen kudeatu, inbar da, hortako armairu bat beretzako bakarri beharko litzateke, ez? Bueno, ingo, tartetxo bat horretako. Zeren eta adituk edo, gaztazale sutxoek bai gomendatzen due gazta pixkanaka erostea, errex lehortzen delako, errex pizzatzen delako, ordun. Lehenengo eta ben gomendio batzu daude gazta erosteko garaien, eta da, etxen zenbat gaztazale dien edo gazta jale dauden jakitea. Hau da, denoi gustatzen zaigun, bai ez, hainbeste tamainen gazta erosteko. Eta bigarren da, adibidez, gazta osoa erosi badeu eskaintza badelako edo aginaldoan tokatu zaigulako edo norbaitek oparitu digulako. Nola gorde? Nola gorde? Nola gorde hori da, etxen nola kudeatu hau. Eta da, lehenengo eta behin 4 zatitan ita, haietako 3 honako esaten zaion aluminiezko paperakin biltzea eta hauek hozkailun erdiko erreteioan edo sartzea. Eta gelditu zaigun laurden hori, trapu batekin bildu, eta hau armairun, beti esanten dena sukaldeko temperaturan. Hoi bukatu ala bestek ateratzen joan, eta hori bai kontsumitu aurretik, itxoin 30-60 minutu edo. Hori gazta ondun kasuan, baino gero dau gazta freskoa edo gazta olako... Hori inala janin, berda, azkar. Bueno, zema denpora.
Badau teknikari gordetzeko? Badaude, jendeak iten ditu edo, jendeak hauek agertzen ditu. Azken finen sareak hori ematen du, ez? Bakoitzak bere etxen iten duna agertzea edo lako erakusleio bat izatea. Zigorrek esan duna arrazoi osoa dauke. Azken finen olako erosten denen janin behar da, lehenbailen eta iraupena etxen izan dezake 4-5 egunekoa eta beraiek gaina kasu honetan, olako taper edo ontzi egokik ekartzen ditu eta bertan sartu ditzakegu. Baina zer pasatzen da haundien edo olako puske bat erosten dunen. Bere ontzirik gabe erosten dunen. Lehenik ezan moduan, gaur egun jau egia da, lehen arategira junda, oiko izatezen. Maia zu gazta fresko pusketa, txak. Hori da. Hortarako adibidez, trukoak edo trikimailuk bat baino gehiago daude. Eta lehenengo eta behin bat, adituk edo gomendatzen duena da, labeko paper sulfurizatu hortan biltzea, eta hozkailun gordetzea. Honela xamurrego gelditzen omen da, edo mantentzen omen da, eta 4-5 eguneko epe hori ere zeozer geixo luzatu daiteke. Bai, gero beste, badaud jende ausarta, eta hauek iten duena da, dadotxotan moztu gazta freskoa, eta sartzen due oliotan, adibidez, kristalezko ontzi... Gazta freskoa, oliotan? Lehenengo paperan ongi xukatu, bai. Azken finen horrek ure izaten do, orduan gero kristalezko ontzi baten olioa jarri, eta gazta bertan sartu. Eta gaztak egon barra dauke guztiz olioz estalita. Zenbateko iraupena duen, ez dakit. Baina produktu aldatu ingo da, erabat, orduan. Erabat, beste modu bat. Beste gazta bat izango da, orduan gero ja jate duzun, ez da gazta bai freskoa, testura eta mantenduko pixka, baina, noski, olioan zaporea taltuko. Baina, haizu, beste modu bat jateko gazta freskoa, eta batzu sartzen dizkiote usain belarrak, edo, pixkat aldatzeko, ez? Beste lurrin batzuk edo jartzen. Horra ziti gaztagile batzuk, beraien gazta ja pixkat ondua dagoenean da, mostu, zatitan da, oliotan da saltzen, eta... Lehen garai baten edo sistema ere mantentzeko gauzeko lazen, izan gazta, izan xolomoa, izan txistorra, Bai, hor, Espainialdean edo, hor badago esaera zarba, gaztarekin eman dizute. Hori lehen zan, gazta oso fuertea sartzen ziren hor oliotan, eta taberna ero zeukatena juten ziren, bereia juten ziren upategitara ardo bila, eta aukera ematen zieten ardo ezberdinak, kupel ezberdinak probatzeko, eta gero hortik aukeratzeko, nahi zen, emaidazu kupel ontatik, kupel oso hau eramango. Eta ja, gazta egoten zen, ospinduta egoten zanean ja ardoa erdi gehiago haraka orantzaren baino, aurrena, txoin, probatzen jun baino leheno, gazta pixka bat jango zu, ez? Eta gazta fuerte hori atatzen zioten, eta ja, guan dana, gazta zaporea besteik ez, eta berdin zitzaien, ospina, ardo ona, zer eman, da, horti datorre zaera hori, ospinarekin, gaztarekin eman dizute. Baina, hori Euskal Gazten ez da inoizko. Ez. Eta beste modu bat horla, jendeak partekatu izan duduna sarean gazta freskoa mantentzeko edo, luzaroan mantentzeko da izoztea. Gazta freskoa izoztea, bai. Ez da testura berdina ditzen. Baina, jakizuen badela jenderik edo hori iten duna. Eta hortarako berdi lehenengo ongi xukatu, sukaldeko paperarekin, lehenengo, trontzatan moztu, honako lodierak batekoa. Eta hauek paperarekin xukatu. Jarraian plastiko filmean bildu, taper batean sartu eta izozgaiura. Eta hauek 2 hilabeteko epean edo kontsumitzea gomendatzen da. Orduan, gazta fresko mundue zabala dela. Orduan, nik egia esan izozgailuan gazta ondua gordetzen dut, biltzen dut ondo plastikoan. Ez da berdin, baina, mantentzen da, eta nik gordetzen dut etxean. Hori, zuk esan dago, suertatzen bada patian ez da inun, lagun bat hartzei batean azua zela, erosten diezu bari bat, gero oparitzen dizute beste bat, eta batean gaztakin, normalian, oparitu egiten dut, gorde behar badut, hartu izozgailuan gorde, eta ondo mantentzen da. Eta hozgailuan gordetzeko gazta onduak, hori erakutsi zigun aritzek, egin behar dena, taper batean, ogi puska batekin, da ogiak horre zetasuna zurgatuko dio, eta honen hor, eta gaina gaztak aldala hozgailuen beti, ondo bilduta, ze gaztak badauka hori. Hartzen ditu hozgailuko zapore guztiak eta usai guztiak. Hori esan da, errezetara joan da, hemen, ja, piper gorria eta kipula erregozita, sagarra eta mangoa berta botako itut, hauek hemen, erregoziko itu minutu batzuz, gero pipermina txutneiak ere, pikantea behar du. Pipermina bota, espezia botako izkiot,
azukrea baita, eta ero likidoak, ospina, limoizukua eta ananasukua, ero, bueno, pina zukua, Hau, egiten. Eta gero ja jungo naiz, hoxe, gure hamburguesa, vegetarianoak egiten. Gatza, mesedez. Bai. Ongi, itxure hartzen da, bastoitxoak, olako ze batzukin ditut, baina, nik uste jendeak nahi eran indezakela, hau ez? Badotxotan, edo... Azkenien kontua da hori. Eta hori, hola niten dugu, batatakin egin dugu, baina patatakin ere berdin alduzu errezeta du, Labean txigortu eta oso ondo geratzen die, olio gutxio erabiliko dugu, eta olio gutxio zurgatzen dute patatak, ero, kasu honetan, batata ero boniatoak. Vale, hau, listo, martxan. Bikain, gaztakin ze kontu gehiago. Lehenengo eta behin, esan dugu Brillat Sabarin, ez? Igual lehenagotik horrekin joango naiz. Brillat Sabarinen olako aipu hau, esan duna, gaztari gabeko postreana. Nortzen Brillat Sabarin, esan dugu politikari handi bat izan zela, baina kasu honetan, Frantziar iraultzaren ostean, olako kargu politiko asko, bete zitun jurista bat zen. Ez hori bakarrik gastronomian ere eminentzi bat izan zen. Eta kasu honetan, liburu bat idatzizun, gastronomiaren lehen tratadua eta fisiologia del gusto. Ez dakit ezaguna, bai, bera izan zen. Hau da, gustuaren fisiologia eta gastronomiarekin lotutako aipu ugari bota zitun. Aipu edo zita esaten dena, ez? Eta batzuk kontatze aldera, eta ziur, hauetatik bat behintzat oso ezaguna zaizuela. Bat, esaidazu zer jaten duzun eta zer zaren esango dizut. Klasiko handi bat. Berea da, bai, dime lo que comes y te diré lo que eres. Eta beste hau nire asko gustatu zait. Platera berri baten aurkikuntza gehiago egiten du gizateriaren zoriontasunarengatik, izar berri baten aurkikuntzak baino, izarrak badira bastante. Ona da. Eta gaina hori da, handaude, ez ara sekulo jungo horreko izar batea, baina plater berri bat? Gaurkoa bezala txu. Bai. Eta, hau nik uste denok praktikatu beharko genukena da, edo denak aurrez aurre izan beharko genukena, presente izan beharko genukena. Eta da, gonbidatu bati luzaroan itxarotea, garaiz iretsi direnekiko errespetu falta izatea da. Amen. Era batados. Amen. Tu horretan nien. Era batados. Bai. Bado, de batzuk egia zen kalamida diala. Gu kuadriako bati bako esaten, zazpitan geratzen bakinen. Egoiz, seiretan gelditu gara. Ez esan izena! Seiretan geratu gara, Aixoa, eretantzuk lagunek dituzela. Mirarin esaldia botako dut, bestela? Bota. Ez, bestaten dizu. Ezin dut izan, ze mirari ja aipatu dut eta ezin dut esan. Betegarriteko, kipula, serra finetan, hau berdin azkenean ze tamainatan. Aukera da otxundeia birrintzeko, ero ez birrintzeko. Orduan, ez badugu birrindu behar, pusketa normala, hau izan, marmelada bezala, ez? Pusketa karratuta politetan ingo genuen. Baina gu birrindu ingo dugunez, berdin zeigu ze tamainatan mostea, ez gara erotuko politeiten. Eta ero, hamburguesa egiteko, bai, hemen gordinik naztuko ditugu osai guztiak, kipula, berakatza, kalabasa ere hor birrinduko diot, gero martorrien enborrak, gazta, espeziak, eta utziko du pixkat, eta ero izango da sarteira bota, holan koiarak bat, zapalduko du pixkat hamburguesa forma ematen, da 15 minutuan ero, bueltak ematen jungo gara, une oro, egin da izango du. Nek ez dauka inungo misterio. Eta martorria esan dagoa, bakarrik ebeliko ditugu enborrak. Beraz, enborrak holan, bere hortan. Jak, moztu. Ez paukazuen martorria, perresillakin berdin inaldugu, Euskaldun duin dezakegu errezeta. Labekoari 25 minutu jarri dizkiot, gutxi gora bera. Bai, 20 eta 40 minutuan jun begiratzen. Labe bakoitza mundu bada, eta zuek
gu baino beto ezauten duzu zuen etxeko labea, orduan. Hori da. Hemen, komentatzeko, ikusten duzuen hemengo erakusleio hau, hau hotzara da, produktu gustagarri honi, saskiko gazta esaten zaio, eta amama gaztaginek erabiltzen zituzten antzinako artisau teknika zaintzen edo zainduz jarraitzen da. Formatu txiki eta dotorea, azken finean, hola pixka denetik dastatzeko, niri ikusgarrina intzaitena da, hau, gazta hau, egiesan desiatzen naho. Zer? Izena daukate denak, horrek alesena jartzen dutzean. Jaione Mariezkurrena. Azkena etorri da, etxera ona, etxe ontara, baina bakizu, noka gintzen duen hemen. Txundei aiten... Otzara eskuta jarrita, etxera, otzara, ez? Bai. Oine, aurtean otzarek izango aldu gau honetan. Baina, nik uste bai, ez, urte hauetan izan dugu otzara. Ez? Bai. Karriko dute berri, ez? Nik uste bai, ez? Urteruko izaten data. Jaione, momentu batean, txundeiana, bakarrik esatia, azukrea, 150 gramo, beldur gabe, gero hemen, daukagu jengibrea. Koiaraka da, txiki bat. Intxaur muskatua. Ez, hau kanela, San Pablo. Kanela, koiaraka txiki bat, ez ditutu lan ikusten, eta intxaur muskatua, oin bai. Koiaraka txiki, hau bai txikiok. Gero, ondo nazi, gertu batu du, hemen sudurra oin, espezie guzti dantzan. Aziken du mesedez. Bere horretan? Bere horretan, baina ez dute pikatzen, esko, benetan ez, probatu ditut, bere horretan, hola, txak, bi piper behin. Ez dute, bestela piperrauz pikantea. Ez, neurri, no, ez da zein izan zan legunean pikatzen zuela esageratu da. Ez, hau ondo. Hauek hemen, eta oin, ospina, nahi eta nahi ez, bota behar zaio. Limoi zukua, hemen, biko jarakada erolan, gutxi hori bera. Eta anana zukua, eropina zukua. Hau, hemen utziko du. 25 bat minutuz irakiten, poliki, barazki guztiak egiten, sudurzulogia ireki izkin niri, eta bete jarriarekin jarrituko. Gaztak Euskaldunon ingurun edo Euskaldunon arten ematen ditun bestelako jokuz edo jokuetaz haituko gea jarraian, ez? Besteak beste, festetan, olako herri txikitako jaietan eta denok ikusi izanen dugu txoznan, olako... Zenbat pixatzen du. Zenbat pixatzen du gazta honek. Egia esan, formatuaren arabera handi xamarrak izaten die, baina, hortarako ere begi izan behar da, ez? Hor zenbat gerturatu behar da gehien bat pixu horretara, eta arek irabazten du, zehaz mehatz esaten duna, arek, fijo esaten dena, eta bestela gehien gerturatzen dena. Egia esan hortarako begie behar da, Kristona. Nik ez dauket? Nik ez. Ni bakizu zertako dauketen? Zentako. Adibidez, nik esango nizuke, eltzeontako edukiera edo eduki hori zetaperretan sartuko litzeken. Hortako bai. Hortako behi dukazu? Zehatza. Zehatza, gertatu izan da, bat-ematek ekarri taper bat, eta ez horrez da sartzen. Bai ez! Eta ez sartu. Baina, bera, adibidez gaztakin edo, izaten da txuleta, ez? Olako, zema pixatzen duenek, olako zozketa asko. Hombre, hor bakizu, segun ze gazta, eta bakizu gazta batzu, eta pixka kontrolatzen baduzu gazta hor, denominazio baten da, oie, pixatzu behar duten, nahi eta nahi ez kilo, eta ez da izan. Orduen, bakizu ja, 300 gramo gora bera ibiliatzea dela. Baina turkoi ez bota zigor. Ez. Eta, azken finen ere, gaztak ere, hartzaiena izan, edo ez, igual horretarako bestelako moduko bat indu, Baina, azken finen hori da, gaztak ematen duen jokue, Euskaldunon arten, eta bestela, irain modun, irain modun ere entzuna dugu, ez, gaztaundi. Demonio, gaztaundi, Hori ez dut atzun sekula. Hori non esaten da? Nola, gaztaundi, buru handi ze gaitik, ero? Bai, noski, ez dezula inoiz entzun, benetan. Ez. Gukan bizkaia nolakorik ez du ebiltzen. Lierni baietz. Irain modun izan da. Zelango gaztaile dekon horrek. Zelango gaztaile dekon, antzekoa, baina holan izan bez. Antzeko, kasu hontan gaztak kutsu negatibo bat hartzen du edo irain gisa ibiltzen da. Eta, honen baliokidek beste irain batzukin edo lotzen dira. Zehazki ez du esan nahi buru haundie tamainaz daukeni, baizik eta gutxi gora bera kaikuak irten nasega potoa edo alrebesa izango da, ez? Bai. Pixka atola, euskorra. Baina azkenik, ez,
gaztakin enuk erabiliko, nik, ze kalabaza burua, ze kalabaza kuia, Ba, barrutik utza egoten da, baina gaztana patentatu edauzi, Ja, hor, ja, alperrik bai, aizea. bai, bai. Hor ni patentatuko nuke festak aipatu duzuna, nun da, Irlanda, no Inglaterran ez dago hartu, eta kriston zelaien hartu, kriston gaztapusketan, bueltaka bielta, jendia, dale, atzetik korrika juten dienagan, txiri bueltaka, eta hori barreatzu botako genituen, Bai, Pena gazta, bueno, gazta horiek gero ez dien lertzen. Ni puska indagalituko nintzen. Baina, bueno, mira, hemendiken tiraka, egia esan dakolako irain edo, ez? Hauek klasiko handi batzu die, kaikue, babua hori euskal hizkuntzan edo, bueno, betidanik belaunaldi iritsi zaizkigu nolako irain batzuk die. Jakin nahiko genukena da hemendik, zuen etxen, zuen herrin badu zuen olako esaera edo olako irain berezirik edo pixkat ateratzen dena, ez, originalik. Adibidez, Idoia Torrega erairen etxen, demonio, azanailua, esaten da. Azanailua da hango. Orduan, favorez, zuek olako hori baldin baduzue etxean, familian edo herrian, idatzi txoriene abildua itb.eusera, zegu jakiteko gogotxu da gaude. Eda bestela, zuen herrin esaten da gazta hundi. Gure ingurune beste klasiko bada demonio pipermine. Eta kasu honetan, oik ateatzea komeni litzeke. Beitu, gero, hartuko jara, eta probatu zen moduz da, probatu, benetan. Gatzik ez dio bota, eta ez dio bota nahi, probatu laburretik. A ber, gazia dago, hori gozoa hon behar du, azukrea desente dago, jakena. Kusi oso bota jola pilo bat. Gatza. Puntu bat bai, ez? Pia, atzeti dator mine. Atzeti dator, iskutu gara. Iskutu, noiz iskutun. Eki txiki die. Ez, labeko nola ba? Bale, ez, bentan. Puntu bat, txundeiak nahi eta nahi ez, bueno, egia da gero, nik hau egon itzenean errezeta hau egiten da, gero egon itzen behiratzen da saltzen dute potoan egin du, ez du denan nahi saltzen dute txundeia, eta txundeia daukazu ero gozoa, ero pikantea. Osea, bi eratara daude, ja saltzen dute, hau mangoana, nik uste du klasiko handiena mangoana dela, eta holan haragikin da laguntzeko guarnizio moduan asko erabiltzen da, gu, kasuntan, vegetarian ingo dugu, baina haragikin, eta hamburguesan erolako ogitartekoetan da, erdian da botatzeko, zoragarri geratzen da benetan. Bueno, jengibre ere indian ezin da falta, kasu hontan freskoa erabiliko du, lehen lehorra erabili du, eta oin, lau sentimetroko lako pusketa bat birrinduko diot bertan. Eta, bueno, jengibre ezautzen dezuen zako, sustrai bada, beti zuritu din behar da, eta digestiorako eta interesgarria, eta gaur mendigik, korrika eta kirulean dabiltzan jendian dako, saltzen dituzte ja, barratxoak eta olakoak jengibrearekin digestio, da pixka laguntzeko, ze, hor bakizu oxigenoa, hanketan hauten da, hemen baterez, eta zabalean gutxi, eta orduan digestiorako jendi arazoekin ibiltzen da, eta hortako interesgarria da jengibrea. Esan dago, hemen, birrinduko du, eta jengibreak horren bezala pikatu iten du. Beste pikante bada, ez da jaiona, ezberdina, pikatzen du. Bai. Bueno, esan dizuet, hasieran hemen abendun 13 da gaur, Santa Lucia egune, eta Gipuzkoan egun seinalatu ezergatik, Zumarragako feria eguna delako izatez. Behintzat urtez urte ospatu izan dena, azken urtean edo etzeni, baina tira. Egi esan olako abeltzain eta nekazari ugariren topalekua da, eta baserritar ia ororen edo Gipuzkoako behintzat baserritarrentzat egun sakratua. Ni egon dana, bizkaitarra naiz, baina egon dana, giro aparta benetan. Bai, orokorren feria guztik, olako azoka ere bertan izaten da, hazien da, nola ez, eta egi esan, aberek ere, etxe aldera edo baserrirantz gerturatu die, garai hontan ere ardik umatu die, esnea eskura dao, barra dao, eta hori guretzako ona da, ez da zigor? Bai, ze gaina azkenean, Euskal Gaztan, bereien, nik uste dut, ematen diena kalidade puntu hori da, azkenean Euskal esnea erabiltzen dela, ez? Kalidadeko esne bat, kontrolak eta pasatzen dituztena, horre ziurtatzen du beti goi mailako produktu bat izango dula, eta hori nire lagun batek esate zuen, gazta batean garrantzitsuena esne hon bat izatea. Eta batez ere, gazta fresko batean, ze gazta fresko batean hor badakizu ez dago ketzerik,
ez dago ontzerik ez ezer, hor da esnea. Esne hon batek, gazta hon bat emango ditu, eta, bueno, euskal gaztan hori daukagu. Esne honakin, gazta hona. Hori da, ongi elikatutako aberek, azken finen, kalitateko produktue eman ahal izaten du, edo ahalbidetzen du. Gaurko egunekin zer gehiago, Santa Luzia egunekin, jostun guztirik, hemendik txorienetik, zorionik, beroenak, zeren eta Santa Luziak, Santa Luzia martirrak edo kolektibo hau, besten du, ez? Beraien eguna da. Zu josten zeguz? Bueno, a ber, egia nik etxean, Josi Berdanean nik iten dut, baina ja makinakin da hori, hori baina holan puntatzuk eta galtzerdik zulatu dienen da holako eta partxek eta umeita jartzena, hori ni. Egi esan adibidez, hori guk ez du ikusi, ez? Labores de casa edo eskolan ematen zen olako ikasgai hori eta horren aldetik edo ez dugu askorik ikasi josten garaibarten egi esan etxeko andrena edo emakumezkon papera gehiago izaten zen eta gehiago bizitzen zen alde hortatik. Eta egi esan, etxen betizion baten bat josten zekina. Zuk esan dezuna, galtzerdik eta josteko adibidez hori bai ikusi izan dut, ez? Ni etxen daukat arrautza hori marmoleskoa, horrekin burua, eskera, horre bai gaztaien zulotu horrek. Horako arrautza gauko, nik etxen badukat hori josteko. Bai. Zautu zuzuk hori bai, Bai. Bai. Eta holako erik ez baldin baduzu beti gelditzen da zuen seme alaban holako plastikozko pilotatxo batekin. Zergatik ez? Ez? Zeran zeintzik eratzen dela? Zure seme alaban pilota batekin, plastikozko pilota batekin, berdin, errekurtso bezala edo baliabide bezala. Jaione arrautza. Bai, ez dizut esaten, baino. Bai, aukera berdina. Bueno, eta josteko ere bista behar da, eta hortarako ere, hor dao, Santa Luzia, bistan zaindari gisa. Edo, bestela Euskal Herriko optikak, zeinak emango izkizuten betaurreko hon batzuk, zuen biztan laguntzeko. Esperientziatik, kontatu didate. Bai, hori erremedioa jartzea da, baina, Santa Luziari kandela pizteare izan diteke zer. Funtzionatza aldo. Ez dakit. Okuristanak bai. Agian oan ja hasi barko naiz, adinontatik aurrera hasi barko naiz. Presbizia. Ni hor nago, baina, irakurtzeko talan pixkat, eta bestela kanpo amano, hori bai, hemendik, osagaia jartzen dituztenak, mesez, handixoa jarri. Handixoa jarri, zerbait eta nahi badu behiratu hor, eta horki betaurreko kinkalea ateatzen ez ibarkaiz. Kurria. Men kurri pasta ero kurria utzera bile alda, beldur gabe, pare bako jarraka daundi, lau txiki, eta irina. Nik asuntan harto beltz irina. Gatza, piper beltza, eta nola ez. Txuria. Buelta emango jo, jak. Eta hau mamurtuko jo, gutxi gara era, 1 gramo ero lan. Eta ero denan hasi, eta utzi behar du ordu erdiz pausatzen. Eta ero izango da hamburguesak egiten jutea. Saltza ez dauko zer. Eskerrik asko jaien. Bia, hau da, momentu magikoa. Horre zutzako ez? Ni bakizeko saldu behar duen bihar. Aha. Intxaurre faltek baldin maukezu bakizu, eskatu. Vale. Bueno, hau mamurtu ingo dugu, bere horten. Pixatu ingo dugu, gazpa, zuen. Ze pixu dauke gazta honek? Zema dauka? A ber, bota, Aitor. Nik diot... Bai, 185. Berrunda. Bai, zu taperren erregine izango zara, honentan ez ezan moldatzen ez. The King of Tappers! Mari Eskurrena? Mari Eskurrena, labeko abiratu du nola da. Vale, gazta horrela mamurtu, eta hau, koiala batekin ero, hoberena eskuekin hartu, dana ondo nasi, eta pausatzen utziko, denbora joaten nahi zaigu, ingo duguna da, hau, honek onbartu gero, behin ondo nastuta, 20 minutu ero, dana hor ondo biltzen, eta gero, oiek erdin da izango ditu. Inda da, osuitza, obarkatu, labe itzaliet eta bere berotasunekin mantendu dira. Bueno, honi orain di falta zizkio, 8 minutu. Itxe duzu hau listu izan arte, eta itxe, bagatoz, bale? The Queen, The Kingess, The Queen de Tappers. Queen. Good save the Queen.
Bueno, bueltan gara berriro ere, batata ja prest, gero jateko. Eta, ja, dagoeneko gure hamburguesa izango dienak hemen pausatu dute, ikusten oreba lortzen da. Ikusten bauzu pixka lehorra da ura bota alzaio, Nik ur pixka bota diot, gero landu, gatza, piperbeltz pixkat, puntuan jarri, eta oin, baiten jungo gara beste edozein hamburguesa bezala. Olio, txorrota fin bat olako sartai on batetan, garrantzitsua. Eta hauek egiten jungo naiz, gero birrinduko dut gure txutneia, inda dagoela, eta bakarri faltako zait, martorriaren ostoak hartu, eta hori egitea besterik ez. Ni hitzik asko gustatzen zait, zalea naiz. Itza. Itzen, bai. The Queen of Itza, bai. Hori baita, hori titulu hori emongo izu. Bueno, beste tituloik, erolako nobliziako beste tituloik ez dago, baina, bueno, ba. Afizioak eta afizioak daude, batzuk gazta-zaletasuna bizitzen duen bezala, beste batzuk landare-zaletasuna bizitzeue, eta landare-zaletasuna muturreraino eramaten duenik ere bada. Nola, bueno, ba, landare pozoingarritasun edo pozoingarri-zaletasunen. Landare pozointzuak gustatzen zein jendea da. Aditu bilatuta, ez bakarri gustatu, aditu gisa edo zaletasun hori muturraino eramaten duenik badao. Bai. Eskerrak ez da gure inguru, baina, bueno. Zaletasun honen adierazleetako bat edo da Northumberlandeko Jane Percy dukesa. Eta, bueno, ba, honek Alnwick gazteluko lorategin, bueno, ba, atondu du edo olako landare pozointxuk sartu zitu bere garaien, 1995 eta 1997 bitarte hortan, bueno, ba, bere senarrak hau birsortzeko edo berregiteko eskatu ziolata. Esan duzuen hau bere senarra, hoi ja senarra ez da hoz, landare pozoitzu pixkat eman zen. Hori ez da, hola, zigor, gauze da azken finen, bueno, ba, dukesa hon, berak bai do lako titulu hori, eta, bueno, ba, beraien gaztelu inguru hontan, hainbat eta hainbat lorategi daudela. Eta, bueno, ba, senarrak gomendatuta edo, ba, pixkatez, esan zion nahizu, birsortu hau edo, zergatik ez erabilera bat eman, eta dukesak, bueno, ba, olako lore usaingarrik eta jarri beharren, eman zion landare eta lore pozointxuk jartze aldea. Lorategi hontan, gizakia hil dezakete 85 landare bederen badaude. 85. Eta hauen artean Belladona, Aconitum eta Estramonioa. Bueno, ez omen da brometako gauze. Hala eta guztiz ere, guztiz babestuta omen dao, batipat landare hauen Asia kanporuntz ateratzeko edo olako ekiditeko zeozerekin babestuta daude. Eta ez hori bakarri bertako lorezaina ere, ba, zentral nuklear batenko langilea balitz bezala babestuta joaten omen. Bai. Bueno, ba, hau bisitari ororentzat edo, gerturatu nahi duen ororentzat irekita dao, eta bueno, ba, lorezaina batzutan kezkatuta agertzen omen da. Zergatik, bueno, ba, bisitarien artean entzuten duelako, bai, nik horrelako lore bat dut etxean. Eta lorezainak, jakingo bazenu zein kaltegarria izan daiteken, edo zer tamainetako edo, olako pozointxua den, zein arriskutsua den, ez da broma, zuek imaginatu eta favorez ere informatu, etxen olako bat izan baino lehen, zeren eta oso arriskutsua izan datike. Deigarrena hemen niri intzaitena, kasu hontan? Txut neia eginda, eta ez dut birrindu fin. Puxetak utzi ditut. Ja, ikustet. Vale. Eta bitartean ingo gana, martorri ostoak hartu, eta hauek egotzen jongo naiz, eta gero jogurrarekin nasu, eta listo, gatz pixka beti, eta ba, hoi, harrigarren nahi zaitena da, olako ezkontzatarako edo irekita da, hau da, bertan jendea ezkontzen dela zerin, eta esan bezala gaztelu ingurun bestelako edo beste lorategi gehiago daude, eta hoietan bai ezkontzen dela jendea, baino olako lorategi pozointxu batean, Umekan, korrika eta pasiuan da jendea pizkaten muturra eranda eta berotuta. Babestuta daude, zigor, babestuta daude, baino hala eta guztiz ere, ez dakit nola bukatuko du matrimonio horrek, olako toki baten ez izaten da beti pozoinduta. Ez dakit. Ze beti zure ezkontzarako edo bilatzezun toki erromantikoa izaten da, Edo erromantiko gi naiz ni. Saiatzen da, normalean, Holan beti oroitzapen hon bageratzeko, eta gure harreman hasi zen eskondu ginen holan landare pozoitzuen artean da harreman pozointzua. Hoi ba? Eta ginek oso saltzeko zona dan hori, Ez dakit, bueno.
Gertu bizi bazate edo egunen baten hola ezkondu nahi baldin baduzu jakizuen, Ingalaterran aukera duzuela. Esan bezala, Alnwick gazteluan. Ez daukat, eskerrik asko, ez. Zu mendi punten, ez? Hanboto inguru hortan. Txindoki punten. Ea, zein menditan? Ezkondu beharko bazen nu? Bai, eta zera, eta ama junga de mendi punten, hori ezin da, petxu. Nik hor, zaten, beti, egun ematen, ez bai jungo gara. Nere errautza botatzea, mugarra mendira jun behar zaite. Eta mugarra da inigo behar dugu, ostra. Dron batekin igo, errautzak. Gaur egun, hori aukera hori badago. Ea, Bizkaian, ia, edo noiz izan nintzen Bizkaian, zure inguru hartan. Eta bertaratu, eta esan zin, hola, bigarren gauze, ni nire errautxek orko mendipunte hortan botatzea nahi nuketa. Serio, ni horreino jo erretzela txikienetakoa da, Durangaldeko txikienetakoa, 900 piku metro bat garri dauzka, erreza, kotxetik ara, tontorrera, lasai junda, perro eta 5 minutu. Alesen rimoan ordu bete. Lasai. Bueno, garrantzitsuna. Inguru hortan ardik belazen eoteie, bertako belarra jaten. Bai, gaina, zelai hori mongi pila eoten dira. Belargoixoa. Bai. Belargoixoa. Gaztagilea aparta dauzko, eta oso gaztagona egiten da. Genero hona daulako. Bueno, hemen martorriak egiten dugu bezala, martorria beharren, esan dakoa, perezillakin, saltza bere, goxo-goxua. Ingo duguna da, hemen daukan pasta hau. Bakin nundizua zen, ez dizu kasi guen, nahi zeroriko zure, arre ez barriken da. Limoizuku pixka bat, eta hemen disolbatuko dut, eta ero jogurra bertan. Jak, nahi izan ezkero, berakatz puntxa bat bota alda hemen. Olioa nahi eta nahi ez, botako dugu pixka hemen, baita. Eta hau izango da, ogia bustitzeko erabiliko dugun saltza, o, bueno, mahonesa beharrean, normalen hamburgasetan mahonesa erabiltzen da, erabiliko duguna kasu honetan da, jogur berezi hau. Tostako jogur natural bat erabiliko du, eta listo. Eta hauek, zu ertainean, baina ertaina ero berantza botatzen. Kontua da, 10-15 minutu hemen izan behar dugu egiten, eta noizean behin buelta emango dugu. Ikusi du, ja, geruza bat egiten zaio, arrautzarik eta ez diogu bota, eta berdin heldu egiten du. Horrek, zek heldu dio honi, gazta freskoak heldu egiten dio, biltzen du dena, eta, bueno, gero hor barazkiak eta hemen badagolako usai potente bat, erra. Ze gehiago jaione, ze kontatzen diozu. Bueno, aquí ja denbora joaten nahi zaigu. Zein godu, gero platera muntaketa guinda daukagunean. Eta ointxe batoz? Bai. Jaion eta zigor bueltan berriro ere, eta gure hamburguesa listo. Montatzea besterik ez zaigu falta. Txutneia hemen daukagu, gure martorri saltza, o martorri jogurra. Eskarola pixkat, letxuga pixkat jartzeatik, holan beti, hamburguesetan, barazki pixkat ondo etortzen da. Tomatea jarri halko genion, sasoia danean. Eta gure hamburguesako, bai hamburguesak egin da daude. Hauek esan dakoa, noizean behin buelta ematen jo naiz horrela, eta kanpotik txigortzen, eta barrutik egiten. Honi ze falta zaio? Muntatzea. Muntatzeko nola ingo du? 2 oinarrietan, beldur gabe, gure saltza berezia jarriko du. Ni galdera txiki bada. Bota, galdera. Bai, Euskal gazta edo Euskolabel gazta hauek nola kontserbatu eta nola gorde esan dugu, aipatu dugu. Kasu hortan, horko txutneia konserba da, hau pototan, marmelada batin bezala, berdin, poto baten sartu. Eta irauteu? Eta irauteu. Edo gazta freskoa bezala. Esan, marmelada bate baino azukre gutxia duka, baina kontutan izan ospina bebota diogula. Hala ere, nik egin izan duanen etxean beti oskailuan gorde izan du. Baina irauten du, eta ero pasteriz... Azkenean, txutneia marmelada batzu besterik ez dira, berdin. Bale, ados. Adostuta? Bai. Zehaztuta. Hau, hemen, eta oin beldur gabe, txutnei koiaraka eder bat. Txak. Hemen. Letxuga pixkat, eskarola, o berdea. Eta tapa, jarri duena. Txin. Favorez. Zesa, hori zuri esartuko? Bai. Gaznarekin, Mesedez. Bueno, horrela bakarrik. Plater baten batata batzu jarrizkia zuko, hemen, hemen. Holan, horiek hor dauzkazula. Eta bestean montatzen joango nahi zuetzako. Ekusi zu, ez dauka
Ainungo misterioek, eta hemen daukazue, gure bai hamburguesa vegetarianoa mango txutneiarekin eta martorri saltzarekin, eta bere ikutu ematen diena Euskal Gazta. 2.0. Orduan, berorre zehoki nahiago du? Hau, hori. Eta hori tarten. Bale, hori tarten. Azpian, goian, berdin zaio? Goien. Goien, bale. Zubai jakin, Oie, ba. Zubai jakin, Bizitzan ikasit, ez? Hombre. Pentsa jaio nintzeniko dena ikasita. Honenetatik ikasten nahi nahi zigor. Nigat izan? Bai. Bale. Hau, eta gero txundeia gainean? Txuneia eta gero gazta. Gazta freskoa. Torri zaitezte, girotuto jatetxera, eta aukera izango zuei personalizatutako hamburguesak egitea. Girotuto jatetxea. Nola da, Miramon etorbidea... 172. Donostia. Eta honelako platerak izango txuzu. Letxuga pixat. Girotuto. Ostra. Horrena. Oain guazen dastatzera. Ikusi. Ze irudia, Hemen, baiia, gero barazkiak saltza, txutneia. Nere duda da, astelena hola hasita, astean nola amaituko te dut. Ondo. Bai? Seguro. Oda, zapore leherketa guan, eta ero esango dute, fast fooda txarra da. Hola, goi-mailako produktuekin. Eta osasuntxo egin ezkedo, bikaina. Eta ez okertu, fast fooda ez da kozinatzen, inbertitzen den denbora baizik eta jaten, azkarra izatea. Azkarra ez. Kozinatu las egin behar da, slow, eta ero, jan, hau, ere, slow. Hori bai. Gazton batekin, postrea. Hor daukagu postrea itxoiten, eta horrekin gaurko saioa, bukatzea besterik ez daukagu. Eskerrik asko hemen izaterren, da bihar. Gehiago. Bizan, agur.